Kaixo, ongi etorriak aste honetako poliedroa saiora. Uda garaia amaitzen ari da eta ez genuen agurtu nahi, mai honetan Mikel Aion eta Irati Agirre Eskuenaga gonbidatu gabe. Eurak argitaratu berri dute liburu bat zeinak biltzen dituen hiru antzezlan ezberdin, azken urteotan landu dutenak oholtzan, eta aitzaki handia izan da ere, baliatuko dugu beste gai batzuk ere jorratzeko eurekin, eskualdean ere zenbait sorkuntza lan egingo dituzte laster. Eta arestian esan bezala, gaur bi gonbidatu dugu gurekin, Irati Agirre Eskuenaga eta Mikel Aion. Eta gaur printzipioz gurera gonbidatu zaituztegu, liburu bat aurkeztu berri duzuelako, ez? Eta liburu horrek 3 testu ditu barruan, eta gainera Euskal Herria bizitatu duzue eurekin, ezta? Orduan, hasteko, zein da liburu hori eta zein genero da? Ez da eleberri bat, baizik eta, bestelako genero bat landu duzu, ezta? Bai, liburuaren izenburua da Hau ez da gerra bat, eta biltzen ditu 3 antzerki testu. Izen bera daraman Hau ez da gerra bat antzerkiaren gidoia, eta horrez gain daude Bunker eta Hau gerra bat da. Eta berez, guk gerraren triptikoa edo esaten diogu, esan bezala antzeslanak dira, gidoi idatziak, eta nolabait bildu ditugu 3 horiek, osatzen dutelako edo badagoelako denak lotzen dituen ari bat, ez? Eta hori da hain zuzen ere, gerraren aria, ez da? Gerrari begiratu diogu liburu horretan, 3 lan horien bidez, 3 ikuspuntu desberdinetatik. Baina azken batean, hori, ez? Gai nagusia edo hori da pixka bat, ez? Pistifaktoria ideien laborategiak ekoitzitako 3 lan dira, eta 3 lanetan, Pistifaktorian gauden kidez gain, Mikel Aion, Igor Arzuaga eta Irati Agirre Eskuenaga, beste laguntza izan dugu, beste aktore batzuen aldetik, edo beste ekoiztetxe batzuen aldetik, baina polita da baita ere 3 parte hartzen dugulako, 3 obretan, modu desberdinetan, eta naiz da bakoitza pixka bere rolean, ez musikagile edo zuzendari eta gidoilari edo antzesle, eta horrek ere aukera ematen dio norberari, nire kasuan antzeslan izan, antzesle bezala, modu desberdinetan transitatzeko kasu honetan ardatz duen gerraren gaia. Eta gerraren gaia, Gazako egunetan, gerrari buruz hitz egitean, nahiko irudi argia agertzen zaigu, baina zuek beste gerra mota batzuk ere landu dituzu, ez? Bai, egia esan, badago hor kuriosidade bat, ez beti kontatzen dudana, eta da, gu ideia honekin gerraren inguruko pieza bat sortzearen ideia piztu zitzaigun duela 6-7 urte. Eta ibili ginen erakunde batez ere publiko, baina ez bakarrik, ez? Askotara, antzerkian azkenean laguntzak behar dituzu, ezta? Diru laguntzak, bekak, halako kontuak eskatzen, ezta? Eta ate guztiak itxi zizkiguten, egia zan. Guk bagenuen proiektu gordin bat, gerrari buruz hitz egitekoa, ez? Nolabait, zuzenean hitz egiteko, ez? Krudeltasun, gerrak dakarren krudeltasun guztiarekin, ezta? Eta, ematen du duela 6-7 urte, inori zitzaiola interesatzen gerrari buruz hitz egitea, ez? Eta orain egiten dugunean, adibidez, orain gutxi, hau gerra bada, egin izan ditugu emanaldi batzuk, ez? Eta jendea hurbiltzen zaigu, eta esaten digu, momentu, ze timing egokia orain, gerrak gainean ditugula, eta gai honi buruz hitz egitea, ez? Eta esaten dugu, ez dakit berandu egia ez ote den, ez? Guk honetaz hitz egin nahi genuen aspaldi, baina, inork ez zuen honetaz ezer jakin nahi, ez? Azkenean egin genuena izan zen, proiektua, hasierako proiektua, duela 6-7 urtekoa zen Hau gerra bada, eta hori da gerraz krudelen hitz egiten duena, hau bilorik gabe hitz egiten duena. Eta nolabait bilatu genion beste ikuspegi bat, edo gerrari begiratu genion beste leku batetik, hortik sortu zen Hau ez da gerra bat, nolabait lortu alizateko babes bat, aurrera eraman alizateko proiektua, ez? Eta orduan, hor ja, beste, ikuspegi humanoago bat, gertukoago bat, badago bikote harreman bat, eta
hortik heldu genion gerraren gaiari, nolabait bidea egin ahal izateko, ez? Eta orain gutxi, ere lortu genuen babesa hau gerra bat aurrera eramateko, eta, behingoz nik petatzen dut, ohartzen ari garelako ere bai, gerra badela gauza bat, normalean, aberatsok joan garena egiten pobreen lurraldetara, baina ondorioak beti jasan izan ditugu, gutxiago, segurazki, baina gero eta hurbilago daukagun kontu bat, eta gerra hotxak gero eta ozenago entzuten ari gara gure mugen barruan ere bai, eta pentsatzen dut, hori ez dakit, ea ez ote den pixka bat berandu ere bai, ez? Baina, nolabait artetik ere, uste dut, begiratu behar zaion gai bat dela, bere gordintasun, eta bere zera guztiarekin. Eta bada, behar bada zerbait ere, Pistifaktoriaren filosofiarekin edo bat datorrena, ez? Ez sortzea antzerlanak edo ez erabiltzea arte bakarrik entretenimendurako edo ondo pasarako, ondo dagoela, baina behar da horretarako badaude beste mota batzutako taldeak edo beste mota batzutako ekarpenak, eta gurea da gehiago erakustea munduan egoteko bestera bat, ezta? Eta, konsienteagoa eta behar bada implikazio gehiago ere eskatzen diena publikoari, ez? Horregaitik egiten zaigu gordina, behar bada horrelako zerbait ikusten joatea, baina gero egunerokoan erakusten dugu implikazioa, barintz esan duzu, ezta, Gazaden genozidioaren aurkako manifestaldietan edo bestelakoetan, ez? Orduan, horregaitik batzutan ere iruditzen zitzaigun kuriosoa zelan publikoak esaten dizun, baina ze gogorra ikusi zaituzte danean hor, eta ez dakiz zer, eta eske antzerkian gustan zaite barre egitea eta holan, ez? Eta ondo dago jakina, baina gure ez dakit ekarpenak beste toki batetik datoz, eta horregaitik segurazki batzuetan ateak izten zaizkizu, baina hori horrela izan da ere, sinesten dugu egiten dugune horretan, justu uste dugulako benetan ekarpena egiten delako, eta hiru hauek dira bat, baina Pistifaktoria baitu beste produzio batzuk, eta hoietan ere tratatzen dira bestelako gai gordinak, eta askotan beste aldetik ere izan ditugu feedbackak, ez? Publikotik esatena, hori beharrezkoa da, edo zeharkatu nau obra honek, eta edo handik aste betera norbaitek komentatzea obraren inguruko zerbait, ez? Batzuetan bagoaz, eta segurazki bizi dugunen mundu likido honetan bagoaz, ondo pasatzen dugu, eta listo, baina handik aste betera astu zaigu zer ikusi dugun, edo gai hau bera ez dakigu zeri buruzko filma zen, edo zeri buruzko antzerkia. Gu justo kontrako bidea jorratu nahi izan dugu. Eta hiru lan hauek eraman dituzue Oltzara, eta nolabait zuen asmoa bazen ere euskal antzerkigintzan bestelako ereduak edo bestelako proposamenak eramatea. Zeintzuk izan dira zuen ardatzak esparru horretan? Nik esango nuke hiru obra hauek daukate komunean gerraren gaia, baina aldi berean ere badaukate komunean beste kontu bat, eta dela publikoaren eta gutxi gorabehera, orain iratik esaten zuen bidetik, publikoaren eta artistaren arteko harremana, ez? Egia esan, esate baterako, ez, hau ez da gerra bat, da antzeslan klasikoago bat, antzoki handietan egiteko antzeslan bat da, naiz eta badituen, elementu batzuk pixka bat bereziak, ez, lenguaia antzerkikoak ez diren lenguaia batzuk ere erabiltzen dira, baditu olako gauza berezi batzuk, baina berezera klasikoago bat da, ez? Baina horri nolabait asmatu genion halako apendize txiki bat, eta hori da bunker, ez? Eta bunkerrekin lortu nahi genuena ziren bi gauza, ez? Osea, batetik jendea hurbiltzea lehenago bunker egin genuen hau ez da gerra bat estreinatu aurretik, eta bertan azaltzen zen gero ikusiko genituen, hau ez da gerra baten ikusiko genituen personaien aurrekariak agertzen ziren, ez? Hau da, batzutan antzerkiragoaz ikusten ditugu pertsonaia batzuk, ez dakigu nondik iritsi diren, edo nola iritsi diren justo momentu horretara, ez? Orduan interesatzen zitzaigun, bilatzea, behar bada horren teatrala ez den zerbait, ez? Baina sartzea nondik datoz hauek, ez? Momentu honetara iristeko. Hori batetik eta bestetik hurbiltzea jende bat, ere bai, edo publiko berria erakartzea, behar bada antzoki handi batera hurbiltzeko ohiturarik ez duena, baina igual bai animatuko dena, eta bunker egin genuen, nola, leku txiki batean, publiko gutxirentzat nola bai, eta formatu pixka bat desberdin batean, ez? Non artistak eta publikoak denak zeuden bunker batean bezala, bakoitzak jartzen zen altzuen lekuan, ez? Eta etzegoen ere oso garbi banaketa hori, hau da, zein zen artista, zein zen publiko, zein zen ez dakiz ere, eta pixkat, jolas hori egin genuen, nolabait, hau ez da gerra baten unibertso hori apur bat
handitzeko eta saiatzeko horixe ez, lengoaia berriak erabiltzen eta harremantzeko modu berriak erabiltzen. Eta hau gerra bat da ere bai, antzeko zera bada, ez, diluitzen ditugu muga hoiek, ez, artista eta publikoaren artean, jartzen gara borobil batean, ez, borobilak beti dauka ritual zera, ez, ukitu hori, eta hor denak berdindutak gaude, eta hortik jaiotzen da, nolabait, bueno, pieza bat nahiko berezia, baduena, asko, bueno, ez dituena personaia pizka bat oso argiak ez dituenak, eta, bueno, hor jolasten dugu beste zera batera, ez? Eta uste dugu, bueno, guri iruditzen zaigu interesgarria batez ere, bueno, iratik esaten zuenarengatik, ez sortzen duelako ikuslarengan beste esperientzia ezberdin bat, hain zuzen ere, ez zaituelako jartzen ikusle huts edo hartzaile huts bezala, ez? Bai, orain esan duzunaren ari da, hau gerra bat da horretan gainera guk nahi genuen hautatu zure bidea, lehen liburu horiek, ipuin horiek, ez da, joan zaitez 12. orrialdera horrelako zerbaitera jolastu ere, eta hor, nolabait boterea eman publikoari, orduan, momentu batzuetan publikoak hautatzen du, ze bide nahi duen, ez da, guk aukerak ematen dizkiogu, geratu hemen trintxeran, edo burua atera, edo ospitalera joan, edo laguna lagundu, eta bosketen bitartez, momentuan erresolbitzen den zerbait da, eta bide bat edo beste hautatzen dute. Orduan gu prestatuta ditugu estena gehiago, eta egiten duguna, publikoak hautatzen duen bidea hartu. Eta hori polita da, bai publikoarentzat, antzezlanaren momentu batzuetan, botere hori partekatzea eurekin, eta guretzat ere jartzen gaituelako, aktoreak edo sortzaileek beti beruten tensio momentu horretan, ez da? Gure antena danak ondo desplegatuta, eta jasotzeko baitaren momentuan gertatzen ari den hori. Eta orain paperean daudela hirurak, horrek zer esan nahi du, ez dituzuela gehiago eramango oholtzetara, edo besteen esku uzten dituzuela lan hoiekea nola eraman nahi dituzten oholtzara, zein erritual honi nola eman diozue amaiera. Batzuk bai baditugu, programazioa zuena. Bai, egia zan, bueno, liburua jaiotzearekin batera, liburuan dauden obretako bi hil egin dira, nolabait, hil egin dira, bueno, zentzu batean, nolabait, ez? Bunkerrena azkenean, normala bere izaeran gaitik, itzaurre bat izateko izaerarekin jaiozelako. Bai, hori da, ez? Naiz eta, bueno, bunkerren kasuan behin bakarrik egin genuen, horretarako sortuta zegoen, estrenaldiaren aurretik egiteko, bueno, alako esperimentu berezi bat, eta dena den bunker entzun daiteke, bunker egia zan pieza bada zuzenerako prestatu genuena, baina baita ere soinu pieza bat da ere bai, eta hau ez da gerra bat.euz atarian sartu, eta bertan entzun daiteke aktorek grabatutako, autoren ahotsekin, eta pieza osorik entzun daiteke bertan, ez? Eta Igor Arzuagaren musikarekin. Eta Igor Arzuagaren musikarekin, ere, hori da, ez, propio sortutakoa, ez, pieza horretarako. Eta, bueno, hau ez da gerra bat, guk ez dugu gehiago egingo, hain zuzen ere, bueno, oso pieza handia delako, sekulako ahalegina eskatzen du, eta pieza, bueno, pizka bat berezia da, lehen komentatu duguna, ezta, badauka, bueno, baditu lenguaia ezberdinak, bada pieza gogor bat, eta kosta egiten da, horrelako gauza batzuk, tamalez, ditugun, ez dakit, antzerki sistemaren barruan kosta egiten da horrelako piezak mugitzea, eta beraz, ez dugu programatzaileen aldetik, bueno, betikoa programatzeatik pizka bat ateratzen baldin bazara, ez, edo betiko formatutik ateratzen baldin bazara, oso zaila da zirkuito bat lortzea, eta Euskal Herrian ez daukagu zirkuito ezan dezagun alternatiborik, ez da. Orduan, bueno, ibilbide hori bukatu da, ez, hau gerra bada jarraituko dugu egiten. Hori da, baina hau gerra bada jarraituko dugu. Irailetik aurrera, urri azaroan eta ja baditugu emanaldi batzuk, eta hori jarraituko dugu egiten. Eta bestela ere, nik uste dut oso importantea dela, ze askotan galdetzen diguten kontu bada, zertarako argitaratu, zertarako jarri liburu batean antzerkia, ez? Eta egia zan nik beti esaten dut gauza bera ere bai, ez? Osea, batetik oso gozagarria delako, nik asko disfrutatzen dut antzerkia irakurtzen. Uste dut literatura, novela edo poesia edo ipuinaga irakurtza maite baldin baduzu, eta inoiz ez baduzu antzerkia irakurri, nik gomendatuko nizuke antzerkia irakurtzeko.
oso gozagarria da formatua pixka bat desberdina da, baina berehala ohitu egingo zara eta ikusiko dizkiozu, bueno, gauza berezi batzuk behar bada, novela batek edo poema batek edo ipuin batek, ematen ez dizkizun kontuak. Beraz, irakurtzeko oso gozagarria da. Baina gero bestetik, pentsatzen dut importantea dela testigantza ustea, ez? Eta euskaraz ere ustea, ez pentsa, antzerkirik idatzi izan ez balitz inoiz, antzerkia oso gauza efimeroa da, ez? Gertatzen da une batez, ordu betez, eta gero desagertu egiten da, ez? Hori jaso izan ez balitz, horren dokumentazio egin izan ez balitz, ez genuke Shakespeare ezagutuko, ez? Esan nahi dut, orduan, importantea da geratzea testigantza hori, euskeraz antzerkiaren testigantza hori geratzea, eta gero tresna bada, ez? Tresna bada antzerki eskoletan erabiltzeko, tresna bada eskoletan erabiltzeko, tresna bada antzerki talde amateur edo profesionalek erabiltzeko nahi duten bezala, egiteko nahi dutena testu horiekin, edo ariketak egiteko, edo antzeslana montatzeko, edo dena alakoa, ez? Orduan, ez dute, hori polita izango litzateke, bai, ez? Norbaitek montatzen. Norbaitek animatuko balitz testu horrekin nahi duena egitera, gure aldetik. Da, euskarazko antzerkia duintzeko era bat, eta horrez gain, tresna izan badaiteke, primeran bai. Eta, bueno, printzipioz, hau ez da eskuartean daukazuen proiektu bakarra, hurrengo hilabetetan, agenda nahiko estua daukazuela, ezta? Bai, gainera hemen inguruan, bi antzeslan alde batetik abuztuan gara egitekoak, ez dakit konfirmazioa dugun dagoeneko. Bueno, asfaltoen azpian euria daukagu kaleko antzerkia eta behar bada udaran zehar urtengo zaigu bororen bat, baina bestela bai badaukagu konfirmatuta iraiaren 15ean Artziniegan egingo dugu goroldiorik ez. Izan zela, Loraldian, Bilboko festivalean estrainatu genuen antzeslana, kasu honetan Artzanda inguruan eta Arbolantza eta Bilboko pizka bat aldirietan eta handik naturagunetan egindako emanaldia izan zen, Loraldiaren kargu bat izan zen, egia esan, eta guk gorputza eta ahotsa eta soinua jarri genion, kasu honetan Bilbo aldeko 5 emakumeen inguruko bizitza kontatzen genuen, 19 eta 20 mendeko emakumeak, dagoeneko ez daudenak, baina euren bizitzan zehar ekarpenak egin diodenak euskal kulturari eta oro har gure gizarteari, eta batzuk ezagunak ziren, baina beste batzuk ez, eta hori zen pizka bat, hortik dator baita ere izena, dabilen harriari goroldiorik ez, eta orain enkargoa egin digute, hemen ingurura ekartzeko. Bai, hori da, ez azkenean da formato bat, guri iritsi zaiguna Loralditik, ez, nahi zuten gauza bi lotu, ez, batetik mendia eta kultura, ez, alako enkarguarekin iritsi zaizkigun, ez, eta baita ere bazegoen kontu hori, ez, historiak jan dituen emakume batzuk, haien izenak eta haien izanak berreskuratzea, ez, eta horrekin sortu genuen alako ikuskizuntzo ikuskizun ibiltari bat, ez da, mendi bilaldi bada, baina badituena, parte desberdinak, ez, parte batzuk kaskoekin egiten ditugu, eta soinu bidezko, esperientzia bat izaten dugu, eta beste zatia da, guretzat beharra da, interesgarrienaz, egokitu daiteke, edozein lekutara, ez, hori emakumeen historioekin, ez, orduan, hemen orain lantzen ari gara, udan zehar ere bai, eta bertako eskualdeko jendearekin, ez, hemen, nolabait, hori ez, berreskuratzen emakume batzuk, bazterrean geratu direnak, ez, badakigu beti gertatzen dena hemen eta leku guztietan, ezta? Gizonek egin dute jauzi historia liburuetara eta emakumeak geratu dira bigarren planoan, ez? Eta orduan, gure asmoa da hori berreskuratzea eta kasu honetan, eskualdeko emakume batzuren istorioak biltzea eta horrekin mendi bilaldi berezi bat osatzea, beraz, gainera polita da, igual mendizalea bazara balio du, ez, etor zaitezke, mendi bueltatxo bat egingo dugu, ez oso exigentea, eta bestetik, hori ez, kultur ekitaldiak eta alakoak gustatzen bazaizkizu, ere oso egokia da, eta hoien bide batez, mendi bueltatxo bat ere, emingo duzu ez, eta biak
gustoko baituzu, bai, zer Bai. esanik ez, ja, pagotxa. Bai, han loraldieko estreno horretan, bueno, publiko oso anitza hurbildu zen, eta hori ere polita da, hori batzuk oso mendizaleak, eta beste batzuk gehiago, kultureren zetozenak, orduan biek bat egiten denean, gainera gure Euskal Herrian, natura eta mendikondua hain sartu da bai gure kulturan, bueno, polita izan zen ere elkarketa hori ikustea. Eta zuen ekoizpen kopurua ezagututa, epe luzera daukazue proiekturen bat? Bueno, badaukagu beste proiektu bat loraldian iaz, bueno, ateratzen duten kultura digitalerako beka irabazi genuen, eta orduan, datorren urteko loraldian ere, aurkeztuko dugu fikzio fabrikako kideekin batera, proiektu bat, hitzaurrea izena izango duena, eta bueno, horrekin hori ere lantzen ari gara orain udan, bueno, horrek izango du batez ere presentzia digital bat, ez da izango zerbait fisikoa, naiz eta izango duen momentu baten loraldiaren barruan, egun zehatz batean izango duen olako, bueno, presentzia fisiko bat, ez? Baina kasu honetan gaina Pistifaktoriei gustatzen zaionez erronka berria jartzea bere buruari, beste talde batekin bueno, elkartu gara, talde hau batez ere, horlako rol jokoa, bueno, Atopia sortu zen bere garaian, lehenengo euskarazko rol jokoa, eta orduan, bueno, hemen ikusiko dugu zelan, gure ikuspuntu poetiko artistiko hau zertatzen den rol joko batean, ez? Orduan, bueno, gustu guretzako ere, ikaspen interesgarri izaten ari dela. Eta gero egia esan, gustatuko litzaiguke produzitzea gutxiago eta eta erakustea gehiago, ez? Baina nik uste dut hori dela euskal bueno, kulturaren esango nuke oroar, baina batez ere euskal antzerkigintzaren arazo handienetako bat, ez? Oso enfokatuta dago produzitzera eta oso gutxi enfokatuta dago produzitutako hori erakustera eta zabaltzera, ez? Bai eurakunde publikoetatik bultzatzen dena etengabe da eta ematen diren laguntzak dira produzitzeko eta urtero ematen dituzte produzitzeko laguntzak eta sartzen zaituzte horrelako gurpil batean non urtero bizira nahi baldin baduzu, jar nahi baldin baduzu, zerbait berria prestatu behar duzu, ze horrela iritsiko zaizu babesa eta zaizarez eta gero inorez da arduratzen egin duzun hori babesteaz zabaltzeko, erakusteko, ez? Eta oso larria da, eta gero gainera, ez esate dizute, ezken gain produkzioa dago, klaro, egongo ez da ba, ezkenean laguntza bakarrik bideratzen baldin badira produzitzera, mundu guztiari da milaka gauza produzitzen, eta inork ez du laguntzen gero produzitutako gauza Zabaltzera. hori da, ez, programatzera, ez, orduan. Are gehiago herri txiki batean. Bai, claro, hori da, ez eske arazo itzela dago, eta arazo itzela dago horrekin, ez, eta herri txikietara ez dira iristen gauza asko, jakina, herri txikiek baliabide asko gutxiago dituztelako, eta jaurlaritzak dirutza, jaurlaritzak, diputazioek ere bai, dirutza gastatzen dute, dirutza publikoa gastatzen dute gauza produzitzen, gero ezin direnak erakutsi. Eta hori ja ez bakarrik kulturaren aldetik, baita ez dakit, zen onaren aldetik ez dauka inolako zentzurik, diru asko inbertitzen ari gara, eta inbertitu behar da, eta gehiago inbertitu behar da, jakina, ez nago esaten produkzioari kendu behar zaio, nago esaten zabalpenari eman behar zaio, nolabait, eta diru hori iritsi behar da herri guztietara, eta herri guztiek izan dezaten, produzitzen den guztia programatzeko aukera, bestela ari gara dirua botatzen ari gara, bestela ez. Eta are larriagoa da euskarazko antzerkiaren kasuan jakina. Berez hau ez da gerra bat berriro ez egitearen arrazoietako bat hori izan da, ezta? Eta bueno, antzokidatik esaten digute askotan galdera izaten da, baina zer da umeentzako antzerkia eta ez helduentzako da orduan ez. Eta bueno, hor ere berra kultura aldaketa bat behar da, ezta? Bueno, jendea saletzeko, jende heldua euskarazko antzerkia ikusten saletzeko pausu horretan behar da lehenengo eskainiz. Ez badago, inori zaio okurrituko, ezta? Segurazki edo zaio eta gainera lehen esaten genuena liburua bada tresna bat, etorkizuneko antzesleek ere izan dezaten hor antzeslan bat euskeraz egin ahal izateko, entrenamendu moduan edo, bueno, hau gauza bera da, ez baude referentziak, guretzako referentzia askoak diren antzokietan, antzoki publikoetan, ez baude euskarazko referentzia, nekez arituko dira ere belaunaldi gazteak euskara sortzen etorkizunean. Eta, bueno, amaitzeko, Pisifaktorian zaudetenak, ez dakite, itxura ez da kanpotik badirudi oso galaxia urrunekoak zaretela, ez dakit nola bildu zareten. Bueno, egia zan, 2015 inguruan edo horrela, Igor Arzuaga eta biok
bueno, sortu genuen alako, egia zen, gure asmoa ez zen gauza egonkor bat sortzea, azkenean, elkartu ginen pixka bat, bera musikaren mundutik zetorren, ni literaturaren mundutik, eta, bueno, elkartu ginen proiektu txiki batekin, baina, bueno, gero erabaki genuen horri segida ematea, eta gure asmoa zen, batez ere, eskualdeko eta inguruko artista ezberdinekin batera, gauzak egitea, ez gauza pixka bat, bereziak, ez? Guk esaten dugu orain batez ere antzerkia egiten dugula, baina egia esan antzerkitik ez dauka asko ere guk egiten duguna, edo ez da bakarrik antzerkia, ez? Eta nolabait, bide horretan, jende pila bat pasatu da egia esan, Pistifaktoriatik, ez? Ez dakit, Pablo Ibarruzea edo Aritze Bengoa, edo ez dakit, ez? Hemen eskualdeko batzuk aipatzea arren, ez? Eta azkenean, bueno, batzuk parte hartu dute proiekturen batean, o bitan, o hirutan, eta gero bakoitzak bere bidea eta bere zera dauka, ez? Azkenean, gu elkartzen gara Pistifaktorian nolabait, bueno, jarraitzen dugu, naiz eta orain proiektu batzuk ari garen, ez izaten ez gara oso talde egonkorra nolabait esateko, ez? Batez ere, gure asmoa da ekarpen artistikoak egitea eta horretarako elkartzen gara, ez? Eta bueno, proiektu batera batu zenetako bat izan zen irati, eta geroztik gurekin geratu da ja hurrengo proiektuetan ere bai. Bai, elkar ezagutu genuen eguna antzeslan laburrean, egia esan Aritz Begongoak egin zidan horre egon bitea, beste aktora edar zutela, ez dakiz zer, eta Pablorekin batera, eta bueno, nik orduan baneukan, oraindik jarraitzen dudan beste antzerki talde bat, Lanbike antzerki taldea, baina gauza txiki batu euskaraz ikusten nuen, baina funtsean gaztelera. Orduan niretzako Pistifaktorian egotea izan da baita ere, lehen esaten nuen bezala, beste leiho bat irekitza, eta beraz, bueno, munduan egoteko beste era bat. Gogoratzen du gainera lehenengo aldietan Mikeli batzutan gogoratzen diot juntatu ginenean, berak lehenengo proiektu azaltzeko, eta berzen zian, bueno, guk beti pentsatzen dugu hemen, edo nik proiektu bakoitzarekin mundua pixka bat aldatuko dugula. Igual tontakeri bat da, baina horretarako biltzen gara. Eta, bueno, filosofia hori asko gustatu zen, horri tiraka, beste proiektutan ere aktiboeki parte hartu dut, eta gero, alde batetik prekarizazioa bultzatu, baina beste alde batetik gogoak, emate dizu aukera antzesle bezala bakarrik ez, eta sortzaile bezala ere parte hartzeko, ez? Orduan, hasieratik, bueno, ikusten nire ekarpenak ere kontutan hartzen direla, eta taldean oso integratu, eta, bueno, ordutik bertan nabil, 2020tik, orduan izan zen elkar ezagutu genuen eguna ekoiztu genuen urtea, eta, bueno, pozik, eta batzuk ez dugu komentatu, Gasteizen eta ditugun beste kontu batzuk urtea amaieran, baina, bueno, hor gabiltza ekoizpenean ordutik. Ja da, duela 7 urte, esan 2017an, beraz, bai, 7 urte, 2017an egin genuen gure lehenbiziko horren aurretik, Igorrek eta biok egin genuen Marafit Mila izeneko ikuskizun azkenan ipuin kontaketa musikatu bat zen ura, ez? Baina gure lehenengo apostu eszenikoa, etako idun zapata gorria izan zen, 2017an Gasteizko antzerki jaialdian estrenatu genuena, eta aurten jaialdiak gonbita egin digu, pieza hori berreskuratzeko, eta aurtengo jaialdian berriro egiteko, beste abeste, kasu honetan ere bai, Aizea Paris eskualdekoa ere bai, Laudiokoa, beragon zen, eta beragongo da ere bai, zera aktoreen artean, eta hori berreskuratuko dugu 7 urte geroago, eta ere gila da horrekin emozionatuta gaude, zer ateratzen den, pixkate, bueno, aldatu gara asko, jakina, 7 urte hauetan, eta beraz, bueno, izango da beste takoidun zapata gorri pixka bat oinarri antzekoa, baina ejekuzio Agian gorriagoa. Igual gorriagoa, segurazki gorriagoa, edo ez dakit, baina ea zer ateratzen den horrekin. Seguri gustatzen zaigu guretzat da ez dakit, osea, esan zigutenean, berehala pentsatu genuen, ezin dugu egin genuen gauza berdina egin, hau da, guretzat horrek ez dauka inolako interesik, ez? Orduan, nolabait gidoi beretik abiatuta, baina, bueno, eukiko ditu gauza desberdin batzuk, ez? Eta batez ere, iratik esaten zuena, ez? Gu, azkenean, egia da asko lantzen dugula, lan egiten dugula gidoi batetik abiatuta, normalean, baina egia da, gero hortik abiatuta, bai gustatzen zaigula, bakoitzak zer ekarpen egiten duen, eta horri leku bat egitea, ez? Eta bakoitzak jartzea beretik, ez? Eta orduan, kasu honetan ere gauza bera izango da, ez? Denontzat pasa dira 7 urte, hori izango gara, bueno, iratietzegoan garai hartan, baina orain batuko zaigu taldera, hori izango da lehenengo aldaketa handienetako bat, ez, takoidun zapata gorrian, ez, eta horra Aizea, Irati, Igor eta Laurok egongo gara
eszenan, eta beraz, bueno, 7 urte pasa dira gutako bakoitzarentzat, eta, bueno, hor ikusi beharko dugu berriro, zer nondik heltzen diogun pertsonaia bakoitzari, eta zer norberak gidoi horren barruan, zer kontatu nahi duen, eta nondik eraman nahi duen bere pertsonaia, ez? Orduan, egia zen, bueno, erronka polita izango da, nik uste dut denontzat, eta ikusi zuenak, segurazki beste modu batera biziko du orain, eta ikusi ez zuenak, beste aukera bat izango du, ez, ikusteko. Ederto, mil esker, uste dut, data anitz utzi ditugula hor jendeak agendan jasotzeko, eta, bueno, Piscifactoriak ikusten duena ikusteko. Mil esker, eta, bueno, laster arte, ziurrenik. Eskerrik Eskerrik asko. asko, bai.